Orduan, bueno, gu pixka bat, gai honen ingurun ere, eta euskara teknikari batzuk, lagun baten dela 2 urte, atera genitzen horako, eta hortik abitu izan, aspalditik, bueltaka, eta pentsatzetan tan burutan dabiltzen, hainbat kontu gogoeta eta honi bidean handuten. Eta kontua da, elebitasunaren fantasma hori. Eta hau errenanetik idatzea dago, beraz, hemen zaudeten asko, gauzak edo eta horretan. Hortik idatzea dago, errenanetik. Orduan, gu aspalditik gerbitzan horrekin, ezin pustatu errebitasunaren kontu. Ez nira, porzentajera dira, bai, Euskaldun eguneko 56 bat, eta 56 hartzaileak beste 19, eguneko 80 baten bueltan ibiliko beha dakigunok eta ulertzen dugunok, badaki gubernen maila hori izaki gozun zenbateko da. Eta beste eguneko 20 bat izango da, aurretan da gaztetan, danotan bezala, eskozereko beraz, hor ikusten denuen batetik, egin dugula bide bat, eta bide aurreak bat, eta errin dagoen ja ulermen maila altua dago. Oso altua dago. Udaletxean ere, langile batetik eta ikusa bezkari politiko gauzkan problema handiko baina, behintzat gugia diskurso hori eragin ulermen maila hori altua. Orduan, segitzen dugu funtzionatzen, kasi, nire egin egun. Eta baina segitzen dugu funtzionatzen batik bat berbera sortuz. Eta berdintzeit euskeraz sortuko balitzere, ez da berdin, ez zait berdin. Baina hori itzultzen. Hau da, erbera sortzen duguna euskera itzultzen, eta euskera sortzen dugun txigo sortzen duguna, ere erbera itzultzen eskotan. Bietako kontu horrekin. Orduan, eta batik bat erbera sortzen. Itzultzeak itzuliz, igual langileak itzuliz, baina itzuli alde batera, beste batera, beste batera. Orduan, oso kostosoa da, kriston denborapila eskatzen du, kriston biopila eskatzen du, kriston bariabiak eskatzen ditu, eta gaina leku beharrunak erbera zentzen. Ez da euskaldun izan, asko. Orduan da pixka oso fiktizioa dut ikusten denuen pixka bat, saltzen eginela euskara planak, egiten eginela aurrera euskara planetan neurriotan, baina gero, horrek, erdia jantxua zara neurri batean, eta beste erdiarekin ere, segitzen dut itzultzen, eta hau da, oso sartua dago, eta gaina mentalidad eta ohitura kontua da, horregatik itzultatzen dut ez aldaketak. Eta da, eske bietan funtzionaztu dut. Eske, bi hizkuntza dira ofiziak, orduan, elebitasuna hola ulertuta, bietan. Orduan, gu pentsatzen, gara pixka gaina hori aldatzeko, ez da, edo euskeraz. Elebietan funtzionatzera, beste modu bat ulertu dezakegu. Edo euskeraz funtzionatzen dugu, eta bildurra gaudu behar dugu, erderaz funtzionatzera. Ja, dagoeneko gainera, asko egiten dana. Baina, diskursoetan eta, pixka dugu ere jendea, euskeraz edo elebietan. Orduan, igual, bada garaia euskerazkoari bidea egiteko, baina igual erderazko diskurso aldetik ere, gauza batzuk erderaz, gauza batzuk erderaz. Zakitez. Tartean hori gana egitatzeko, eta usteko baita ere euskeraz funtzionatzen. Netalia behar denik esan dut, Gauza batzuk erderaz bat, beste euskeraz. Bai, orduan, ikuso politikoekin ere bai hori, guk, 4 urteotan egoera hona gaukara aldetatik. Gauza egiteko aukera, itzenteko aukera, daukagu aldetatik problemak ebai, baino aukerak ebai. Eta hizkuntzan normalizazioan, jantzi xamarra dauden politikoekin ere ez, pixkat hau komentatu ez da sartuko, eta nik euskaraz egiten duten eskatzen dut erberazkoa, nik behiek erberaz egiten duten eskatu dut euskaraz. Guri euskaraz egiten dena, beti eskatzen dute versio bestea, eta, nik ebai. Nire ustez, ekibokazioa da.
bueno, nire ustez hola funtzionatu dugu urte batzutan, ez? Eta da, euskaraz dagoen erdera pasatu behar dugu. Erdera zer dut ezten baduzu emozio bat, ezakitzen proiektu bat, hori ere euskara pasatu dugu. Hortara, ja, baina, gero, zer pasatzen da? Euskaraz egin duguna pasatzen dugu kastellanora, zepreno batea ezaltinta eta zer ulertzen da. Baina erderaz datozenak, denbora, presa, konezo ematen badugu, bai, atxatzen dugu, itzultzen digute, beste asko erdera utxakuten dira, zer bat eskutzen. Zertako eta hartu eta askotan gehienak erderazko aletzeko, ez? Ordu, bueno, ez aldi gu pixka bueltan handea, eta esan, ez bale, gauza batzu erderazko dira, baina eskatu duzatzen dira. Eta eskatuko denitak. Bueno, guazen puskatzea pixka abisku. Eta erabakia, zein ekartzen da? Zer euskera, zer... Bueno, pixkatotik gero fungo pixkatotik. Arriskuk handik badauka arriskua, eta da euskeraz nola gutxi sortzen dugu, eta besteak askoz ere indarra handiagoa du, askoz gehiago dugu arderetxean, euskeraz handik. Eta horrek inertzia batzuk sortzen ditu, eta azkenean gutxienez lehen dira. Gutxienez, dirua gastatu dugu, enpresa bati eman diogu, ze hola da itzulpena. Itzulpena da, enpresa bati eman, ari dirua pagatuko itzuli. Badauka presentzia bat, eta importantea izan da nik uste eta hogei urteotan, eta euskara zerbitzuak itzultzea sortu zirenetik, oso importantea izan da. Presentzia hori, estilo hori, terminologia guztia, importantea izan da, baina inertzia batean uste dut gaudela itzultze horrekin. Nik impresio dut. Eta, bueno, hortik gehiago gogoeta, ez? Eta bidurra galtzen baita ere, igual euskerazko horri, eta gero euskeraz sortzen dena etengabe zuzendu behar hori, badirela nire sekulez dure ikaseko euskaraz egiten, ze, claro, ez ditugu atxakete onartzen. Bueno, hor dago gauza pilo bat, kriston autonomia falta, etengabe zuzentzailean bialtzen. Bueno, gauza asko garen, behar duena pixka bat crash egin eta, bueno, igual beste modu batean bidera. Hortik agituta, guk gauzak txikik egin. Pixka gogoeta hortatik agituta, ez? Eta gero diskursoak eta pixka egin dut. Batazak, kulturretxeko